Urriaren 10ean atzean daukadan Markinas hemengo zelaia jendez bete-bete egingo da. Izan ere, urriko azokan nagusiak jende asko erakarriko du. Eta nola ez, bertoko ekoizleak ere hemen txegongo dira produktuak saltzen. Baina zer suposatzen du olako azoka batek ekoizleentzat? Galdera horiei guztiei erantzuna emateko Leartibaiko hiru ekoizlegaz batu gara. Larruz gazta egiten dutenekin, Ateun arategiko arduradunarekin eta Adorrixa baserriko abeltzainarekin. Hauntzek eta ardixe dukeuz, hauntzan gazta klase diferenti gitzu, gero ardixegin bilotx batzuk hasi eta potxu bat da gure manejua. Hasi nela proiektu amarrute deskuit emaz, oza, urte asko. Zau lehen dana oso zikin eguen, danak izto notatzi, eta zua ba, biarretik urten dakun, ba, desbrozik egin, sarratuk egin, inbertsinio egiten, hasi ginen txikixe, baina bueno, eta gero ba bueno, ikusten duen hemen potentziala dukela, aprobetxatu egin alzala eta okurri duakun ba korti egin indela bost bat urte. Bost bat urte zeginak gero ja buruzula laga bihar, nire bihar laga eta ja martxan. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak. Euren egitekoak asko badira ere zailtasunak ere badituzte. Hasieran claro, izenik ez dakizu estotu nio esadutzen, claro, merkago ez da kristo merkago da basartzi kostata jatzu asti, saltzen eta bizkate izena ukitzi, ba gentik ai. Hombre, gentik bizkate aukera demon. Hombre, horren aurretik lehengo produktua ibe esku hartzi, ez? Hasieran gu ez gasen ez bizitza guztiko pastoriek lehengo ikasi bizu produktu eitzen. Hein gazta ona edo hauntzek onduki, hauntzan gazta klase ona hein eta hori dana ero gentiai emotie, genti probetie. Eta azken finin zure produktua probera itxi eta purtsu apa. Eta, klaro, hasieran oso gatsa da. Hemen baltzea gazteko, ez da, oztopo egizebe. Hemen para jinta terrenu bitxi. Terrenu bitxi. Oin, sueldu bat entateko, ba, biosuz, ba, terrenu txikixe dionek. Terrenu asko biosu. Gaur egun nien sueldu bat entateko, terrenu asko biosu. Hone die, ba, terrenu txikixe dano die. Uxi da zera dauen oztopo. Batzen duen ez ditanean ikusten uzten. Dena dela azokek aukera bat suposatzen dietela uste dute, beraz, pozik hartzen dituzte. Aukeria. Sokak aukeria gure produktuek, guen gauza momentuen, gure produktu jentik aprobetako eta lehen aprobetabena dendan baten erositxe, arpeiz eipintzeko horrei produktuai. Guk eitxogu, oza, geure etxeko hauntzekin, geure esniaz, geure... Hemengo terrenutan, bai, bai, geure hori indeku eta jentiai hori pasau eta apurtxu bat ikustia. Eta azken finin, boixe da, apurua klientela bat fidelizetako be aukeria. Ba, gutzako da, gehixen bat, ba, produktu ezagutzera emotie, eta bueno, ba, eta salmenti eitxibe bai. Da, klar, Markinetik aparte, ba, jente gehixa betorten da, eta beti emotosu zabaldu itxosu zeure saltzeko eri. Ba, geu gondo pasau antxe, eta ba, ez dok hango dirue, aurretik gira, handa dauk gira. Hane, kobertetxuan, bosteun euruek, aurretik be, kampaini itxeko sartzetxu barrure ganeuek, eta koio, beti, nahiok egane hori gondentxuinak erun be feritxeat, eta, ba, baina, azken baten, boda bino, boda honek azaba eta esaten da bena, boda jonde bino goto pasta jo. Soldo guna urtipo jute dintzuan, emeretziaz jugu dintzuan igual baten, hasi kego eta maiki bat urte bai. Eh?
Eta egunerokotasunean lan asko izaten badute, azoketarako ere prestaketa bereziak egin behar izaten dituzte. Adibidez, markinekun animalitzape bakatzen dugun, ez? Ba, bai, dintzea, ba, zela animalitzak eta, ez? Preparau numeru bestek eta eruteko. Bai, beste lan ferixako gauza hundik, ez? Ba, gaztai hartza du loti, toketan denala, aproba bitxoz lote danak, geure test de kalidea itxotzau, ez? Aproba bitxoz eta ikustu, ba, normal indanak onak gauten di, baina, bueno. Da, aretxeken basau, plastikun ipini, pixau, presitzuk eta ipini, eta gero ja, ba, bera bajatu. Baina, ba, esatu zutena, ezagutzera emoti edala, geure produktu, ze produktu daukan, agentia ikustetak jako nala ez, baina horren arabera, ze, ba, klaro, guia urtitan gatoz azokara, eta, ba, hor ikusten da, kanpoko jenti betorri etxen dela, eta ba, produktu ezagutzera emote gehien bat. Bai, bada preparazioa. Bada preparazioa, aurruko egunetan be, edo, kampaini etxeko. Ekar betxo barrure, eta kampaini etxeko ama osta harin eute, ba, ia barron txiko etxo. Eta burtsua, pixat mejor eta be, pentsopor emotea gue gehiago, eta gero garbitxute bestitxe ez zibin bizten digan dugu juteko. Eta ba, beti da, zera eure, zera. Lotutotu besta gizion egun gu gana guk. Gaur egun nien ba, guk ba, asko dugunek, solte dugu euskana guk. Eta ba, ba, lotute berakutzen biako eta sokate berakutzen biako eta eure narazu bauke. Beti eitzen dana, guk ez dutzau generua aldaketa egitzen guk eitzen, gau beti eitzen eran, baina ba, geixen bidala, ordu geixen zartu bidile. Ez dauke misterizio geixen. Azoketan saltzen duten edo ez galdetzerakoan, eskualdeko azoketan ondo saltzen dutela diote Hiruguen Pagatek eta Munioz guren anaiek. Eskualdeko azoketan saltzen da. Bai, eskualdeko. Lehartireko eskualdean ondo saltzen dira. Osea, beste atutan da, ez? Badaz, on batzuk, baina izango nuke eskualdean ondio, kentika presizan da, bera, bestai, bertako produktu da, ondio, tira asko duke. Ba, egu oso pozik. Osea, geixen saltzo guntok ise, leharti bai geure eskualdi da. Bueno, juten da danetik, egun pasa doiena eta erosta doiena. Baina jenti erosta be juten da, Ni pentsetu gainera markinen ondo zain duteko azoki dala, eta ni pentsetu jenti erosta juten dala. Ja, azken finin eskualdin beti da, ez dakit bertakua hua gazelako edo... Perixi, ondo da. Hor urte batzu da indabena txateko ustetan di. Bertoko ganagoi moztu, eta jungue kabailu bat puntetan, gara malkomunia dira, goxeko irure laurek, bata baino bestia horretik txandi hartzen, eta azken nien denengo seirek. Eta beste sei kanbotik. Eta behizetan be, uix, denengo seirek. Eta gero beste atzu kanbotik. Hori nik itxeko da kontra ezer, baina arek nirengo, hori ba, nik lehen bezala daukate, Markineko alkatia itxe, lehenko alkatia itxe, totorik egi bai. I, ba, kendizak pankartak, horrek pankartak, malkomunia pankartak kendizak eta ibiliza blondak. Malkomunia pankarta bahasak, nirengo batxuk. Nirengo malkomunia gana gue, ustutzik kendu pankartak. Bata edo besti. Ba, nik ez da izegaitxi dan, ba, jentie, gentia ikustete jakola ezagunai erosti edo ezagutzen daren produktu edo baina geupen leharti baiko azoketan geixa esaltzau, kanpora juten gari nien baino. Felixi bizi da entzaten dugu. Bai. Markina guta ez da oso bizi. Jente asko ibiltzen da. Gente erosta guten da, bai, markina genti erosta guten ez guri, ose... Bai. Ez mobilent ikusten bai, guri edo txakolin edo bai. Lehitzugi o bardin da, ose, ez dara bakarrik bai. Guri erosi bizi, ez, baserritxa errai, produktu bajatu da benai, gentik hartu itxotzela gauza. Eta ikusi itxen da, jenti poltzakin, kargaute... Gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen... Eta kontatu duten guzti horrekin, eta nola ez euren produktuekin, Laurak azoketan ikusi ahalko dituzue. Markina Seminen esaterako Laurak egongo dira, hilaren 10ean. Ba, non guagu, deukegunik honen abajatu dute eta jentia... Guk eta beste danak, guta beste danak. Guta beste danak, baina, bueno, gu ni neuri esan lehik edo entzete, ez? Neuri gaitxik jo ipintzot atzamarrak,
mundu guztian paladarra konkistetako gaztaia bajatuko gule, eta nahi da bena, aprobau, borratu da izela gure estanetik edo txiringitotik, eta aprobau da izela. Itzako azokak gehixe ez dakit, baina kalidadezko azokak mantendidu bidie, ze ba, leku askotan ikusten da, ba, sale erosketako jenti, da ez, Niri hori guztetak atez zaindu bidala eta prebinezko dala zaintzie. Osea, produktorien azokie. Orduan hasten bainaiz, izkutukoan nire baitan bizten diren bazter mire esgarriak ikusten.